Futbolean jolasteko geratu dira lagunak. Mari Mototx baldarra da, eta ez du bere tokia aurkitzen futbolean. Ederra da kirola. Baina nik nola? Abilentzat bada futbola, nik non sartuko futbola? Futbolean ez duela irabaziko eta pilotarekin saiatu da. Baina pilotan ere, astindu ederra eman dio Mari Kalambrak. Mari Kalambre ona da pilotan, eta ni beti lotan. Mari Mototxek pentsatzen du kirolerako ez duela balio. Ez duelako goli sartzen, ez dituelako tanto asko egiten. Lagunek ordea, gutxieneko irabaztea dela esan die. Emaitzak ez duela axola. Kirola egitea da garrantzitsua. Gorputza osasuntsu mantentzea, eta lagun artean ongi pasatzea. Nire ez da kirolari gorputza. Zakurraren putza. Zapatillak lokaztu, gorputza aberastu, eta lagunekin nahastu. Jolastuz kirola egin, eta kirola eginez jolastu.